Urtsegi, arratsaldeon. Txaleon. Lehen da bizikoa ohiko galdera, hasteko. Zer da arrauna, Peinat Urtsegirentzat? Arrauna pasio bat. Denbora asko hartzen duen aktibitate bat. Ez dakit, bizi erritmo bat finkatzen dizun aktibitate bat eta gero kirol eder bat. Hemen sokoa inguruko eremu hontan jokatzen ziren estropada asko, bateletatik oroitzen dut hemen jokatzen genituela, gero Donibane Lohitzuneko badian ere trainerilak eta traineruak eta askotan sarri aritu dira, geu ere sarri aritu izan gara. Ez dakit, kontatu duzun, denera zenbat arraunkada eman dituzun hemen, zenbatu dituzu? Ez, asko, zenbat ez dakit, milaka. Oso gazterik hasi zinen zu arraunean, 15 bat urte bai, nik gogoratzen zaitut uretan lehiatzen urte asko, lehia horrek zer eman dizu zuri? Zer eman didan, lagun asko, hor lehiakide izan diren lagunak, gero pixkat kompetiziorako gogoa eta gero entrenatzeko gogoa ere emaitzak lortzeko asmoz. Nola gerturatu zinen zu arraunera? Nire lehengusua Bixente Etxegarai da. Bera da Urdiokoko eta Lapurdiko lehendakaria. Eta berak gomidatu zidan probatzera eta geroztik hor lotua naiz. Urte asko ordutik, esan daiteke familiatik datorkizula, pixka arraunerako gogo hori. Bai. Lehendabiziko urteetan, oroar Urdioko eta orain Lapurdi ere bai, Gipuzkoako Federazioaren kide gisa aritu izan dira eta Gipuzkoako ligan jokatzen zenuten gazte mailetako sasoi hartan. Mugaz bestaldera joan etorri horiek egiteak beste kluben ezaugarriak ere ezagutzea ekarriko zuen, ezta? Bai, gero guk mugarik ez dugu ikusten, eta hor aurkariak eta beti talde berdinak izanez, gu ere horietarik bat senditzen gira, eta gero hor Gipuzkoak izan ditugu aurkariak edo lagunak. Eta zu Urjokoren arrobikoa zara, esan dugu hori. Nik oroitzen zaituztet beti oso kuadrilla tankeratxua, zeuk esan duzu, ez? Beti lagunak mistoa osatuta, jende kopuru urriarekin. Alde horretatik, jende kopuru urria izateak eragindu apur bat bilakaera, hemen Ipar Euskal Herriko kostaldean, arraunaren bilakaera ez horren garatu izatea, zure ustez? Posibila da. Gero hemen kulturalki eta ez da bat ere barneratuak kirol hau. Eta hori indartzen saiatu izan gira beti. Eta hor pixkanaka digira lortzen ikusgarritasun gehiago eta horrek jende gehiago ekartzen du orain. Hori da, ez pixkat beste kirol batzuen aldean akaso, hemen ez dago horren errotua tostako arrauna eta zuri gaztetan eta zer esaten zizuten ingurukoek, eskolan, kolegioan eta zerbait berezia zen edo ezagutzen zuten edo? Bai, berezia zen, ez zuten asko ezagutzen. Eta gero kirol polita zera zioten, baina engaiamendu gehiegi lagun askorentzat eta ez ziren eusartzen. Behin maila nagusira iritsi zenean, Urdiokok aurretik izan zuen, San Juanekin halako lotura bat, 2000-garren hamarkadaren hasieran eta baina gero trainerua zintzilikatuta zegoen, ez zegoen uretan trainerurik, eta zeuk ere egin behar izan zenuen, ez? Etxetik atera eta beste klubetara joateko autua, zu besteak beste, Ibaikan, Hondarribian eta aritu zinen. Bai, ni kirol hori asko maitatu duz, eta beraz Gipuzkoara joan behar izan nuen traineruan lehiatu ahal izateko, eta gero pixkanaka hor egin naiz eta hor ikasi dut zer eskatzen zuen kirolunak eta zer ekartzen zuen, gero traineruko estropadak eta... Nola izan zen lehendabiziko txinparta hori, nola elkartu zineten eta esan zenuten berriz ere berpiztu behar dugu traineruko arrauna Lapurdin, hori nola... Lehenik lagun arteko ateraliak eta egiten genituen, eta pixkanaka hartu ginen
jende hor biltzen zela. Eta pentsatu ginoen, zergatik ez traineru bat egituratu eta lehiatzeko lehiatzeko aukera izan. Eta horregi esker, pixka bat, egonkortu zen, horren beste urtean tradizio izan bai, baina jarraitutasunik izan ez zuen traineruaren ibilera hori, ezta? Bai, hori da. Angeluko Ibai alderekin bat eginda, atera zenuten Lapurdiren proiektu aurrera, Urjoko eta Ibai alde. Nolako izan zen batuketa hori? Ze guk, gure ikuspegitik, Gipuzkoarron ikuspegitik behintzat, nik hori ezagutzen dut, bi tradizio ezberdinetako arraun elkarteak dira. Alegia, Urjoko ikusi dugu urte pila batean, Gipuzkoako bateligan lehiatzen gazteekin lanean, Ibai alde ez da horren beste ikusi. Ez dakit batuketa hori nola eman zen? Bakotxak gure filosofia baginuen, eta hori Ibai alden gehiago veteranoetan eta ibiltzen ziren, eta hango gazte batzuk aratu bildu ziren, eta horregatik lotu ginen. Gero alde horretatik bateratze lan ere ikaragarri izango zen, egin beharrekoa bloke egitu ditzen zaien hori, ze zuek Urjokoko garraunlari petuak zineten, oso gaztetatik eta aritutakoak eta ondo zaildutakoak, baina talde osatzeko garaian, errukbitik etorritakoak, mendian aritzen zirenak, korrikalariak, noizbehinkako kirolariak, zer egin zenuten, nolako lan egin zenuten hori guztia arraunketa batera eraman, blokea ditzen zaien hori egiteko, pixka lan dezenteko izango zenuten, ez? Bai, gero hori Guillermoren lana izan zen, berak lan asko egin zuen alde horretatik. Gehienak jende indartsuak ziren, beraz arraunkera indartsu batekin hasi ginen. Eta gero horrek emaitzak eman zituen, baina... Uretako lana egin behar izango zenuten asko, ez? Asko, bai. Hori da, emaitza berehalako izan ziren, ze 2017 hartan KE2 liga, alegia arraunaren 3. maila, aixe irabazi zenuten, 17tik, okerrezpen naiz 12 bandera irabazita. Bai, hori da. Espero zenuten alakorik? Ez bat ere. Trainerua uretaratzearekin konten ginen, eta hor, hainbeste estropada irabaztea edera izan zen. Zuk ordurako gauza asko zenituen ikusiak arraunean, zan dut Lapurdi egituratzen hasi zineten erago, gazte mailetatik aritu zarelako, gauza asko zenituen ikusiak. Baina zeuretzat pertsonalki ze esan izan zuen Lapurdiren gisago proiektu batek halako jartzuna edukitzea? Niretzat plazer bat izan zen. Gaztetatik beti trainerua baldan ikusteak mine ematen zuen, eta hor uretaratzak kriston poza eman zidan. Eta maila hori, KE bat ligara zineten lehendabiziko urtean, maila horrek jendeak gerturarazi zuen, ate irekiak ere egin zenituzten, ez? Okerrezpa naiz? Bizkarrezurra mantendu ginoen, eta gero bizpairu pertsona gehitu ziren, baina ez egin beste. Eta kontrara, zeure bilbide hemen segitza erabaki duzu, baina zeuen ibilera horrek beste elkarteen arretere piztu du, eta ikusi ditugu, Batxit bera, Hondarribian, Bilakor eta Bermeon ere aritu zen, ez dakit, klub handi horietan aritu ziren. Horrek pixka bat eragina izan zuen martxan, esan nahi dut, pieza garrantzitsuak galdu zen dituzten garai hartan. Erakutsi zuen hemengo eskola ona zela, eta hemengo jaunlariak balio zutela eroze mailetan aritzeko. Lapurdi erabaten finkatuta dago, KE bat mailean, zelburu dituzue, aurtengo denboraldirako? Aurreko 2 urtetako martxa segitu. Hor azken txandan izan, playofferi begira albada, eta hor bali magira kontent. Bina eta amaitzen joateko, sokoan gaude, lehen ere esan dugu estropada eremu berezia da, bai sokoakoa bera, baita Donibane Lohizuneko aldea ere. Esate baterako Donibane Lohitzunekoa, badiaren barruan jokatzen da, eta batetik ez dago sakonera handia, ura pixkat gogortzen da hor. Bai. Eta bestetik oso berez egiten du eremuak berak, azken aldian barruan 5 eta 6 luzetara jokatu izan da estropada, ez da beti hola izan, baina horrek ere bere marka ezartzen dio estropada honi. Bai. Estropada honen zain egoten dira aurkariak edo? Ez dakit askok maite duten. Hor badira korronte historiok, olatu
oratu historioak eta aski estropada zaila da nire ustez. Hori da, ez estropa teknikoa da, ze Bai. hor kanpoko murru horren errepunpa hori alde batetik, gero hemen ibaiaren itsasoratze horretan kale hori ere nahiko goraberatxo gerta daiteke, baldin eta mareak eta nolako indarra duen, horre guztiak sortzen du katramila pixka bat. Bai, kale zuzketaren zain egoteki asko nire ustez. Bueno, nola ikusi nahiko zenuke hemen Lapurdin arrauna aurrerantzean, torkizun batean? Arrauna egon kortuan nahiko nuke. Eta zu, zenbaterainoko soka geratzen dizu zuri? Ze 32 urte aurten, okerrez ba naiz? Bai, ez dakit bat ere, ikusiko. Bintzat, orain gustura zaude, Bai, orain segitzeko gogoz. Gogoarekin bai. Horretarako aukera izango duzu noski, Espero baiet. nekatu arte. Bai. Ederki ba, Beñat Urtsegi, mila esker, Mila esker zuei. izateagatik.